Alabez, gaur arte, patata mekanikoa dela esan bada ere, gaurkoan patata hori izoztuta geratu da Soria aldean. Txutxe Arangurenen taldeak irudi lotxagarria eman du Los Pajaritos futbol zelaian. Gauza positibo bakarra, Gorriaranen debuta. Gasteizko taldearen hasierako hamaikakoan aldaketa batzuk, Arangurenek Crespita Serrano Lukitxoan utzi eta Oskar eta Moreno zelairatu ditu. Partidu hasieratik Numantzia taldea gogoz atera da eta 5. minutuan jokaldi eztabaidagarria. Los Pajaritos futbol zelaiko ikusleek penalti eskatu dute jokaldi horretan, Gorriaranek Barbarini eginiko penaltia. Iruditan ikus daiteken bezala, penalti garbi-garbia, baina epaileak ez du esertzore ikusi. Berriz ere, erasoan, Lotinaren mutilak, baina Oktabiori jaurtik eta hori gurutzatu joan zaio. Gaztelarrak presionatuz, atzealdean sartu dute Alabez, eta 22 minutu pasa behar izan dira Alabezek bere lehen jaurtiketa egiteko. Kodinaren jaurtiketa horri Etxebarriak erantzun bikaina eman dio. Aurreneko 45 minutu hauetan, bitaldeak kaskar aritu dira. Batak besteari errespetu bat zion, eta gainera berdegunea ez zegoen egoera honean. Irudiotan beste aukera bat Arabarrentzat, Kodinaren jokaldi bikaina, baina azken unean López Brabok baloia kornerera bidali du. Minutuak aurrera joan Alabez, apurka nagusitzen joan da, eta bazirudien gaur zerbait lortuko zuela. Adibide modura, jokaldi hau, Mujikak falta jaurti Etxebarriak bikain erantzun, baina Oskarren jaurtik eta gurutzatu joan da kornerera. Honen bestez, jokalariak atxeden aldira joan dira. Huts eta hutseko emaitza eta bigarren zatian gauzak okerrasi dira Txutxe Arangurenek zuzentzen duen taldearentzat. Erasoan ezker hegaletik Soto, erdiratu, atzelari urrundu, baloia López Brabori heldu honek jaurti, baina goregi joan zaio jaurtik eta bigarren zatiko lehen abisua izan da eta bigarrenean Soriarrek ez dute parkatu. Oraingoan erasoan Alabez, Luis Kodinaren barnealdia eskuin aldetik eta jaurti beharrean erdiratzea nahi izan du eta azken unean atzelari Soriarrek baloia urrundu egin dute. Etxipena Kodinaren aurpegian eta irudiutan duzuen jokaldian etorri da Numantzia taldearen aurreneko gola. Golegilea Soto. Aurrelariak bikain aprobetxatu du Barbarinek emandako pasea. Sotok eta Barbarinek aurrealde bikaina osatzen dute. Eta zergaitik Sotok lehen mailako taldeen eskaintzak izan ditu. Eta irudiotan golaren errepikaldia. Eta nola ez, jarraitzaileen artean eromena. 7 minutu falta zirenean partidua bukatzeko, Elariok izan du Alabezen aukerarik garbiena, baina azken unean atzelari Soriarrek baloia kornerrera bidali dute. Mujika kornerra atera eta Oskarren burukada kanpora joan da. Bat eta hutseko emaitzarekin Numantzia kontrarasoan jokatu du eta aukera ugari izan ditu golak lortzeko. Irudioetan ikus dezakezuen bezala, Barbarin ez da fin ibili azken metroetan jokaldi horretan. Alabez zaurituta egonda eta 83. minutuan Barbarinek heriotza eman dio Txutxe Arangurenen taldeari. Ikus dezakezuen bezala jokaldi bikaina egin du Barbarinek eta modu horretan baloia sareetara bidali du aurrelari nafarrak. Bilbao Atletiken jokatu zuen aurrelariak gol bikaina sartu du gaurkoan. Hor errepikaldia, Barbarinek Aitorrarregi Matxon Dagoreran atzean utzi eta jaurtik eta gurutzatu horren bitartez bigarren gola lortu du Numantzia taldearentzat eta armailetan zapi txuriak ere ikusi ahal izan dira. Partiduak ez du gehiagorako eman, Numantziak 2, Alabezek utz. Honen bestez bukatu da lehen itzulia, Alabezek 2 porrot jasan ditu eta Numantzia 3 puntutara dago. Zerbait egin beharko du Txutxe Arangurenek patata mekanikoa izoztu ez dadin.